gaurkoa ez da negoziaketa bilera bat izan. Adegik egin duen bakarra negoziaketari mugak eta baldintzak jartzea izan da. Berriro ere, mahai gainetik kendu ditu negoziatu nahi ez dituen edukiak. Hoien artean, lanaldi jetxiera, bajen osagarriak, errelebo kontratoa, gazteen kontratazioa, aldi baterako kontratoak, berdintasuna. Egin duen proposamen bakarra, lau urterako hitzarmen luze batena izan da. Bakarrik tauletako soldatak eta soldata errealak KPI-az eguneratuko dituena. Beste eduki guztietan legeari egokitzea soilik proposatuz. Gainera, esanez, hau dela bere azken proposamenetik oso gertu egongo litzatekena. Hau izan daitekeela ia-ia bere azken proposamena. Labek zalantzan jartzen du negoziaketaren etorkizuna. Hitzarmena legeari egokitzea ez da negoziatzea. Eta patronalari exigitzen diogu benetazko proposamenak eta benetazko aurrera pausoak mahai gainean jartzea. Egoera honen aurrean espero dugu beste sindikatuak ere joko honetan sartu gabe patronalaren aurrean egotea. Badugu aukera. Vamos hacia el cambio.